pasaden igandean 9. batzarra egin genuen, Tolosako Lidor Zineman, eta benetan egoera oso larrian aurkitzen ginela, eta gehien bat batzar horretan egin genuen izan zen benetako irakurketa bat, gaur egungo espetxe politika kriminalarena, eta gero bestetik horri nola aurre egin. Eta argi dugu eta urteetan baita ere senioen artean argi izan dugun gauza da kohesionaturik ibili behar dugula senide eta lagunok, eta bide horretan informazioen berri eman, eta horretarako interpelazioak ezinbestekoak ikusten ditugu, Euskal Herriko eragile sozial, sindikal eta norbanako ezberdinak horretan espetxe politika honen baldintzatzean buru belarri egotea ezinbesteko ikusten dugu, eta horregatik azken aldian interpelazioa burutzen ari gara, eta benetako elkartasun uholde bat sortzea ezinbestekoa ikusten dugu, Madrid eta Parisetik esartzen diguten guri eta gure senidei esartzen dieten espetxe politika hau baldintzatu ahal izateko. Gero batzarrean deitu genuen senideok eragile sozial, sindikal eta politikoekin batera urtarrilaren 2an Bilbon arratsaldeko 5:00 Aita Donostiatik aterako da nazio manifestaldira. Zita oso garrantzitsua ikusten dugu, nolabait urteroko presoen ildoa markatzen duen manifestaldi jendetsua delako, eta benetan parte hartzea, denon parte hartzea eta denon lekua hori delako deia egiten dugu hemendikan manifestazio nazionalera.